Kaixo Joseba, Igor Gorriti naiz, eta ongi etorri eskura eta elikadura dietetika zentura. Gaur erakutsiko dizugu etxeko elementu oso batzukin pikote osasuntsua egiten. Bueno, gaur egingo ditugu humusetik ateratako beste aukera ezberdin batzuk, bai? Humusa bakizue garbantzoekin egindako krema bada, eta gaur egingo ditugu beste osagai batzukin humusetik ateratako beste krema ezberdin batzuk. Eze pentsatzen, pikote osasuntsu batian, o behintzat beste gauzatzuk eskateko aukerakin, bai? Eta hortako bat aukera dintzateke tomate txerriakin indako humusa, alegia. Bestalde baita ere azitunekin, azituna ezurri gabeko azitunak, antxoa zaporiakin adidez. Bestalde, hau asko gustatzen da baita ere, pikillo piperrak egin da, pikillo piperrak eta garbantzuak. Eta bestalde, pesto antzeko bat. Pesto ditzen dio, ze dauka albaka, bai? Gehiago badauditia, baina hobedenak nolabait garbantzua daukana da, zaporeneko neutrua dela. Orduan, garbantzua izatzen baldin beste osagai batzuk, vegetalak edo ez, ematen dio beste kolore bat, eta beste tekstura bat, eta beste rollo bat. Eta netzako oso interesgarria dira kasu honetan. Eta, bueno, hau denak jateko momentuan, egokiena zer da, nola palanka moduan erabiltzeko askotan, berdia beste osagai batzuk, ez? Zer bestela kutsarain jateko, ez da egokien, ez? Gomendatzen da, nola baita erabiltzia, hemen kukuluan kogoluak, palanka moduan ez egiteko, edo endibiak, pipergorria, piperdia, atzen ahiuak baita ere, eta bestalde askau, krep hauek, krep integralak saltzen diak egunean, eta bestela, hemen, tosta desberdinak, integralak, edo algan hori baita ere. Algan hori, hipertentsioekin gabiltza, ez da komeni. Baina, bueno, tarteka jateko kontsumatzeko produktu bat, bai badala. Bueno, eta gaur momentu eningo duen krematxoa izango da garbantzuak, txitxirioak, izan dituzke kontxegokoak edo etxe egindakoak, bai. Erremolatxa, limoi pixkat nahi batzu, gatza, komino pixkate nahi baldin badezu, hemen komino zailak ez geha, eta olio pixkat, tekstura pixkat emateko. Hau denak, sartu goitugu irabiagailuan, ondo setu arte. Bueno, eta gaur edabekido hau itia, ze oso ondo txertatzen den gauza bada, ze dakago itia bai gozari moduan sartzeko, bai ameketako moduan bogitarteko batian, bai pikoteo batian, bazkari batian edo afari batian, bai bakarrik gaudenian, edo kuarrilan gaudenian, edo familia bazkari badaukanean. Azkenean pixkata kentzia betiko gaztak eta olako gauzak ez kendu erabat, baizik eta murriztu pixka bat, nolaite desplazatu hain egokiak ez diren elikagai horiek, ez? Eta sartu elikagai osasuntsuguak. Bueno, eta zertin abilen hau iten, gu eskura dietetika eta elikadura zentu hau kontsultak pasatzitu luziak, baina nik emateetu baita ere nutrizien inguruko tailerrak. Eta tailer bat izateak garrantzitsua da, ze azkenean ohitura hauek barneratzeko nola baite, teoriko praktiko bat egon behar du, eta gure fuertia pixkat hori da, bai. Baita ere antolatzen ditugu tailerrak familiantzako begiratuz, bai. Azkenean, familia orientazio baten inguruan. Bueno, krematxo ja prest dago, faltako litzateke bol batera botatzia, eta gero, nik hau lagunduko neko kukulu batzukin ari ez, oso ondo gatzen da. Bueno, ikusi zuen gaur humusetik inditugu hau 6 krema ezberdin, tita batian, eta bueno, olako hau segititugu eskuran. Gure laguntza egon mazute, edo kontxojon banen mazute, edo zein gauza, bakizu egin baden, usubilen, eskura dietetikan, deitu lasai, eta jarri gukin emanetan. Mila esker, Joseba, unate, aio.